Gure lehen gonbidatua Beasaindik dator, 25 urte ditu, 3 edo 4 urterekin esana zuen, bera mutila zela. Bide horretan, aurrerako bide horretan ezinbestekoa izan zaio, ingurukoen babesa, eta maitasuna bere historia kontatzera dator, eta gurekin da Germán Urteaga. Apa, Germán. Kaixo, Germán, arratsaldeon. Beno, Germán, azken 2 urteak ez dira agian zure bizitzak urterik onenak izan? Ez. Txarrenak esango nukenik gaina. Bai, gogorrak. Zergatik? Bueno, azkenian transizioa ez delako gauza erreza, eta, bueno, ni hormonetan hasi nintzen duela urte eta gutxi, eta orain dela 2 urte, esango dugu, zulura erori nintzala, mastektomia inun, eta zentzu hortan oso gustora nion, baina, zerbait pasatzen zen hor, ezta. Eta nik bai hormonen aldaketak, testosteronak emate dituen aldaketak nahi nitula, baina saiatzen nahi nintzen, horiek nire kaxa edo lortzen, zinezkoa dela, kasu gehien eta mintzat. Eta baina, bueno, horne honez, eta pixka bat atzeratu nahian prozesu hori baitare bildurragatik, eta, bueno, mito asko daudelako hormonen inguruan, eta hauek ukiditzazketen ondorioetan. Eta, hori, okerrago, eta baita psikologoan hasi nintzen, 6 hilabete eman nituen psikologo batekin, gaizki, okerro, uste? Eta gero beste batekin hasi nintzen, eta baita ere gaizki, gaia azkenean ez zuten dominatzen, eta ez nintzaten lagundu. Eta azkenean, bueno, nik jarraitzen nion Kolonbiako psikologo talde bat, LGTBI plus arloan zentratzen dena bereziki, eta banekin horietako bat gizon transa zela. Eta, bueno, azkenean esan, norbait egongo lagundu nazakena ez da. Gaina ni psikologoa naiz, eta nik psikologia maite dut, eta baina ia nire haserre psikologiakin, ez? Eta, psikologiakin ez, baina ulertu nun, ez, nola zenbait jende nazkatuta zeuden psikologoekin, da hola, esan, normala, ni psikologoa naiz, eta bidaz egiten gertatzen. Eta, hori, ez nuen aurkitzen lagundu altzian norbait, eta erabaki nun, hauena jotzea, Bogotan dakate konsulta, Kolonbian, eta hortik aurrera gora inun, baina horra jun aurretik erabaki nun hormonetan hastea. Eta hor bai ontzela momentu bat zen gaizki nion, baina ez nekin zergatik. Banekin guztionekin lotura zekala, transituan kontu guztiakin, baina enekin zehazki zer gertatzen zan nire buruan, ez? Eta egon zan, aiatu zen momentu bat, esan nik hormonak behar ditut, eta kontuatu nintzen, eta hau bai izan zela puntu importante bat, eta hau nire neskala honai esker izan zen gehien bat baita, bera mutiltransekin ikerketa egiten eta ibili izan du da, eta oso jantzi dago gaian, eta berekin nola hitz egiten da, begiak zahaldu zizkian nola lagundu zian, eta kontuatu nintzanean nire gorputza aizala produzitzen zenik hilerokoakin oso gaizki pasatzen, betidanik pasatu oso gaizki, bai fizikoki eta psikologikoki, eta jetxi aurretik aldaketak nabaritzen nituen, ni ez neon ondo, eta berak esatzen zian eske beste pertsona bat ematen duzu. Eta kontuatu nintzanean, nire gorputza aizela produzitzen zerbait, ez zetorrena bat nirekin eta nire izatearekin, nire garunarekin, orduan kontuatu nintzen, ostras, eske normala non bezala egotia. Eta, gero hasi nintzen psikologoakin lehen urteko guztaian 31, eta abuztuak bosten hormonatzen hasi nintzen, baina hormonen kontua izan zen urgentea, behar bat, limitean neon, da limitean esatetenian limitean, eta baindikan laguntzakin, eta... Zuk dena den hormonei buruz ari zara, eta pixkat horri helduko diogu, zuk diozu ez dela arin hartu berden kontu bat, ez dela jolasteko kontu bat edo esperientziatan ibiltzekoa, esperimentutan ibiltzekoa. Hori da, bai, ze batzutan hau entzuten dut eta, nahi esan minematit. Entzuten detenian hormonak, esperimentu ez dela erabili, edo,
garrantziak entzen zaionean, ez? Hormonen kontua oso kontu serioa da, nik lehenengo personan bizi izan duet, oso serioa da, eta hormonak behar ditu nahi emanin behar zaio. Eta adibidez zentzu honetan, uste dut adinez txikiak dianak, 18 urte zazpikoek, ez dakit legia oso ondo nola dago, baina gauzak asko zailago dazkatela ez da. Eta ezin da nahi da, adibidez 16 urteko mutil batek hormonak behar baldin baditu, behar ditu eta eman behar zaio. Ze behar bat da, ez da kapritxo bat, nik beti esatet, hau ez da kapritxo bat, hau behar bat da. Eta oso garrantzitsua da hori jakitia eta argi ukitzia. Zu 3 edo 4 urterekin esaten hasi zinen, ni mutila naiz. Horro hartu zinen? Mutila zinela, nola izan zen hori? Gertatzea, nik dazkat, 25 urte, nik 3 urte nezkanian, orain dela 22 urte zegia, orain dikan ez geunden 21. mendean. Orduan gai hau, erabat invisibilizatua zeon. Nik bai nolait azaleratu nula mutila nintzala, baina jaso nun erantzuna, ni baina urte eta 2 urte zarragoak zian bineskei esan nien da, negatiboa izan zen. Eta operatuko zinak, eta ez dakiz, eta bakiz, eta ai, nun nahi sartzen, ez? Eta kriston beldurra sentitu nun. Da orduan esan nun, broma da, eta hor utzen nun kontua. Baina bainola ja, 3 urtekin ja, pixat ez, azaldu nula. Gero ordea, pixkanaka, ja, zuk momentu hortan esan zuen broma zela, etzen broma, aldaketak behar izan zenituen, aldaketak etorri ziren, izena aldatu zenuen. Noiz aldatu zenuen izena? Izena aldatu nun 2017an, orain dela 3 urte, irailean. Eta nolako harrera izan zuen inguruan horrelako aldaketa batek? Oso ona, egia esan. Nire gertuko lagun gehienek bazekiten, ze urtebete pasatu nun, asko pentsatzen, eta gaixotu nintzen, gaina urtebete gaixo pasatu nun, guztionen ondorioz, seguraski, tripetatik eta hori dena. Eta nire gertukoenek bazekiten, nola ze hain zertzen, ez, nire buruan, eta orduan gero esan nienean, etzian harritu. Eta etzekitenek, ondo, esan, lagunek ondo, eta besteeke ondo, nahi behi da bentsat, ondo, gero, bizkarre ez dakitze, oze txarra esango zuten, ez, etzait askori importa, hasi que, ondo, egia esan harrera osona. Eta gero, aldaketa horien eskailera maila horietan, aipatu diguzu ez, mastektonia etorri zen, ez da? 23 urterekin, hori zuretzat oso garrantzitsua izan zen. Bai, hori da, nik 22 urterekin, irailean, esango dugu indula publiko, mutila nintzala, eta hurrengo urteko ekainan bostian, operatu nintzen Bartzelonan, mastektomiaz, edo maskulinizazion del torso, ditzazaio mutiltranson kasuan, eta bai, hori oso garbinekan egin nahi nun zerbait zela, eta behar nun zerbait zela, eta altzan azkarren egin nahi nun gaina. Zuk txikitatik zeneukan horrelako eraldaketekin, azken finean, gorputz batek ematen dituen eraldaketekin, horrelako, ez dakit, retxazo bat esan behar da, baina kezka sortzen zizkizun, ez da? Eta retxazua, retxazua, hori disforia azkenean hori da, ez da. Nik ezin nun nire burua, umean nintzanean nik nire burua ezin nun irudikatu bularrekin, edo, gurasoek, amak esatezianean, beste dozeinek hilerokuat, ez da egize, eta holako, nik esaten nun, hori niri ezin zait etorri, nik ezin nun nire burua irudikatu, ez bularrekin, ez hilerokuakin, nik emakumeak ikusten ditunak eta nik nire burua ez nun nola irudikatzen, eske, imposible, ezin nun. Eta hilekoa galtzea adibidez, zuretzat opari handi bat izan zen? Izugarria. Hormonen, testosterona hartzearen ondorietako bat izaten da hilerokoaren galtzea kasu gehienetan, ze beti ez da gertatzen, eta gertatzen zenetan, ez dut imaginatu nahi, nola pasatuko duten mutil hauek. Nire kasuan, gainera, hain dela urte bete inguru jontzitzaian, abuztuan hasi nintzen da 2 hilabetera,
juntzitzaien hierokua, eta hori... Eta ez duzu ezer somatzen, garaia iristen denean dero gogoratzen zara oraindik edo pasatzen da, eta... Oain esan ez du. Bai, orain ez duzu ezer somatzen. Ez, oain dela gutxi batu nintzen, baina urte bete edo zala. Ba, ez batemateko galderan bat egin eta baina bai gertatzen dela, karo, oain jena izan konstiente ez dakat, eta kriston liberazioa da, baina pentsatzen jartzen nahi zenean, esatet, ze ondo nahon. Osea, bai, eske, ezin zan, osea, infernu bat zan dugu, infernu bat. Ari gara zutaz, baina zuk inguru bat badaukazu, eta jarriko izute gaia, zuk nahi duzun bezala erantzuteko, baina da, ingurukoen babesa eta maitasuna. Ingurukoen babesa eta maitasuna, gai erreza, egia esan, jarri diazuna. Kristona, esan kristona, hasi gurasoen gandik, bikotearen gandik, bikotea ezagutu nun ja, behakia ezagutu nindun Jarman bezala. Gero, bere babesa izugarria, gero baitare lagun, betiko lagun minena, betiko denena. Eta gero, bakat, anai bat, bertsolaria dana, zuek ezagutuko duzu. Ez da odolez nire anaia, baina nire anaia da, Manu. Eta bera izan zen, operatu nindutenian nire ama eta bera etorri zian Bartzelona ninun. Eta, beha izan zen nerekin egon zena, ospitalean lotan bera nerekin gelditu zen, eta, anaia geha. Eta, orduan, alde hortatik bai, familia, bikotia, lagunak, anaia, alde guztitatik izugarrizko babesa, eta gizartean aldetik orokorrean ere bai, ez? Zentzu guztitan, eta bertso munduan ere bai. Bertso mundua aipatu duzu, okerrezpa gaude aste honetan baduzu bertso jaialdiren bat, ez? Aste honetan gauza txiki bat egingo dugu Beasainen Iñaki Apalateik eta nik, izango pare bat bertso botatzea, baina hurrengo astean bertso jaialdia da, urteroko bertso jaialdia Arrano elkarteak antolatzen duna, eta hori izango ala saioa potentia. Eta debuta bezala hartzen dute, egia esan. Zenbat urteta gero, abestu behar duzu berriz? Holtzan, segia da, lagun artean eta bai elkartu naizela, baina, azkeneko aldiz, kantatu nun urtarrian, baina legorretan zan, lagun artean zan, girua oso etxekoa esango dugu. Baina urte terdi dola, amat ja bertxotatik urrunduta, eta Gipuzkoako txapelketan kantatu nun, baina hor desastrean egon, desastre ez dakit nola batean nintzen holtzara ere, esan dizudan justu epoka hori izan zalako oso gaizkin nuen epoka. Eta orduan ja aurretik ja utzitan ikan, txapelketa zalako batzeginan, baina bai. Orduan ez dakit urte terdi gola, esango dugu, eta bain bize... Eta debuta aipatu duzu, debuta zergatik, ze German bezala kantatu duzu den ere? Bai. Debuta, naizelako sekula egon bertsoa hainbeste denboran utzita. Nik beti hasi nintzen beti jarraitu izan duet bertxotan, eta oain bai paroi bat indetela, ezta? Eta, igual ez da oso paroi luzea izan edo, baina bai indetela. Eta orduan bai sentitzen dutela debut berri bat bezala. Ez transizioan aldetik baizik eta bestela. Asier, German entzuten ari gara eta oso argi uzten ari da, azken finean, mutil batek, bera bezalako mutil batek, ze barne gatazka izan ditzaken, eta horrek ze eragina izan ditzaken bere bizitzan ere? Bai, askotan zailena izaten da hori, ez? Norbere buruarekin bat etortzea. Transen kasuan, gauza arrazoi batzuengatik eta beste batzuen kasuan edo guztion kasuetan dauzkagun eguneroko arazoetan ere bai oinarritzen dana, ez? Orduan, norbere buruarekin bat egoteak emate izu lasaitasun hori, ez da egitez, nolabait koherentzia bat daukazula zure bizitzan, zure pentsaeran eta zure egunerokoan, ez? Eta hori oso garrantzitsua da normalizatzeko egoera. Eta lehen esan duten moduan,
homogeneizatzeko joera hori daukaguna batez ere gai batzuekin, ez, eta genero gaiekin edo sexualitatea tartean dagoen gaiekin nahiko homogeneoak izaten gea, ez dakit zergatikan danak izan behar dugu, ez dakit, ez, jainkoa jaioan garen moduan eta ustezko ez dakit ze gizarte edo gainetikan dagoen zerbait agintzen duen moduan. Eta azken batean da, berak azaldu du primeran, ez, bere burua ez etorrela bat bere gorputzakin, eta horrek eragiten duen sufrimenduarekin, logikoa da hala sentitzea, ez. Hala ere, nik uste orain bere onenean dagoela, nik uste egin beharko lukena da, orain bertso paper batzuk eta bertso saio bat prestatu, ez, gai honen inguruan, azalarazteko gaia, eta bera bezala dagoen jendeai, pixkat, ez, bide lagun hori beha izan dadin. German, bertsoak pentsatzen dituzun bitartean, bigarren gonbidatu hori emango dugu pasa. Pasa, bai. German, labur, baina bihotzak 8 urte ditu, ze haurtzaro desberdina ez da? Bai, eta, bueno, zorionez baita horrek erakusten du, pixkanaka gauzak gaia bisibilizatzen aidala, eta, bueno, ojala nik adin hori neukanian, gaur dagoen bisibilidade hori egotia. Hala ere baindikan iruditzen zait asko dagoela iteko gaian inguruan eta bisibilizatzeko eta baina bai, izugarrizko aldaketa eman da denbora gutxian. Denbora gutxian.